gurekin Aitor Lespuru, berako alkatea, Aintzinetik bestak dituzue. Nola heldu dira urtengo bestak? Urtengo bestak heldu dire alai, itxaropentsu gaude, gogoz, eta ongi pasatzeko, baina beti errespetuz, noski. Eta herriari zabaltzeko mezu bat? Ba, nire mezu izango litzateke egun hauetan pixka eta antzteko, ez? Urtean zehar ditugun arazo, estres, buruko minoiek, eta disfrutatzeko, lasaitzeko, egoteko jendeakin, lagunekin, familiakin, bakarrik nahi badute egon, disfrutatzeko, baina beti errespetuz, noski. Erki bera, ba, ongi gaban daitzi lebestak eta ikusiko gara. Erki, eskerrik asko zuei. Desinbera, izurrite ezberdinen kontrolean adituak, edozein izurriteren aurrean arazoak nondik heldu diren aztertu, ekintza plana sortu eta horren aintzinen hartu beharreko neurriak erabakitzen ditugu. Xagu zein arratoi hiltze tratamentuak, edozein insekturen aurkako tratamentua, desinfekziak, egurrezko egituretan zein altzaritan xilofagoen aurkako tratamentuak, egazti ezberdinen aintzinen egindako kontrola, Desinbera.